Kaixo, ongi etorria, bigarren mailako ekuazio oso bat dugunean, ebazteko prozedura bat azalduko dizut. Ez da prozedura bat beti erabil daitekena, baina zenbaitetan bai. Eta zer da faktorizazioaren bidez. Orduan, gu dugu horrela ekuazioa, hala parentesik gabe, izeratzerik gabe, denak ezkerretara laburtuta, bigarren mailakoa, lehenengo mailakoa eta gai askea, eta egingo duguna da hau. Deskonposatu, faktorizatu. Hasieran interesgarri bada lauki batekin egitea, gero praktikatzen dugunean, ez genuke behar, baina hasiera batean behintzat bai. Orduan, nola egiten da? Isa berbi. Orduan, hemen jarriko duke isa bider isa dela isa berbi. Eta gero, hemen zer dugu? Monomio bat, hemen beste bat, gu badeko beste bat eman behar du, 15. Orduan izan daiteke. Bat bider 15, hiru bider 5, edo 5 bider 3, eta ez daude gehiago. Orduan, hemen 8 eman behar du. Biak batutan 8 isa. Orduan, nik hau erabiliko dut. Hemen 3 jarri adibidez eta hemen 5. Orduan, isa bider 3 da 3 isa, isa bider da 5 isa. Zenbat ematen du? Isa berbi, biak batutan 8 isa eta hemen 15. Orduan, zeintzu dira, izan zaiteke, isa gehi 3, kanatua, eta hemen, isa gehi 5. Bi aldeak hauek dira. Orduan, soluzioa zein da? Izan zaiteke, edo hau da 0, edo hau da 0. Orduan jarriko nuke, isa gehi 3 da 0, edo isa gehi 5 da 0, bitako bat. 0 izateko, orduan, kentzen badut hemendik 3, hemen ere kentzen dut 3, soluzio bat izan zateke horrela, eta bestea horrela. Kentzen dut 5, hemen ere kentzen dut 5. Hemen da bi soluzioak. Oso azkarri egin dugu ezta? Goazen beste bat egitera. Ekuazio ordenatuta dago, hori da begiratu bat duguna, bigarren maila, lehenengo maila, gai askea, eta horrean gu badakigu isa berbia. Ateatzeko hemen, hau dela isa eta isa. Eta hemen, -8 ateatzeko, aukera desberdina daude. Gutxinez daude, hauek. -1 bider 8, -2 bider 4, eta bere alderantzizkoa. -8 bider 1, eta -4 bider 2. Horietako bat aukeratu beharko dugu, bi eman behar du emaitza. Hauetatik, non ematen du bi batuta? Hau ezta? Horren jartzen dut hemen 4, eta hemen jartzen dut -2, izango entzateke. Isa bider 4, 4 isa, eta isa bider -2, -2 isa. Zenbat ematen du? 2 isa. Horren, hau erabiliko dugu. Izango entzateke, isa gehi 4, bider, isa ken 2. Zeintzu dira bi soluzioak? Isa gehi 4 da 0, edo isa ken 2 da 0. Orduan, kentzen du 4, hemen ere kentzen du 4. Hori da soluzio bat, -4. Batutzen dut 2, batutzen dut 2. Hau da 2. Hemen daude bi soluzioak. Eta formula erabili gabe. Beste bat egitera goaz orduan. Ekuazio hau ere ordenatuta dago, bigarren maila, lehenengo maila eta gai askea. Orduan, izango litzateke. Hemen, isa bider isa, dela isa berbi. Eta hemen atatzen zaigu 8. Bai hemen negatiboa dago. Horra hemen negatiboak sartu barretugu bai edo bai. Horra, negatiboakin 8 nola lortu daiteke. Edo bi adia negatiboak. Horra, edo ez dago ezen soluzioari, ze jartzen bai badut bat positiboa eta bestea negatiboa atatzen da. Horra, bitakon bada. Zer uste duzu izango dela biak batuta? Hau ez da. Horra, hemen jartzen dut -2 eta hemen -4, isa bider -4 da -4 isa, eta hau da -2 isa. Horrez esan nahi du, izango itzatekela isaken 4 eta isaken 2. 0 izateko, edo hau da 0, edo hau da 0. Batutzen dut 4, hemen ere bai, batutzen dut 4. Batutzen dut 2, hemen ere bai, batutzen dut 2.
Hemen daude bi soluzioak. Azkar asko ez da. Laugarrena egiteak bat orduan, azkeneko ekuazioa. Ekuazio hau ere ordenatuta dago. Orduan zer egin behar dugu? Hiru isa berbi hemen jarri behar dugu. Eta bi hemen, ez da? Hore bakizkigu, falta zaizkigu bi hauek. Hiru isa berbi nola lortu daiteke? Argi dago ez, bat izan behar da bat eta bestea hiru. Horra jarriko dugu bat dela bat eta bestea da hiru isa. Era lortzen dugu hiru isa berbi. Eta bi, aukera bakarra dago. Bat, bider bi. Horra jakin behar dugu, bat hor jartzen dugu, edo hemen jartzen behar dugu. Hemen jartzen behar dugu, izango izateke, hiru isa bider bat, hiru isa, eta hau, bi isa. Hiru gehi bi, bost. Ez du ematen zazpi. Horran, alderantzez jarriko dugu. Hemen bi, eta hemen bat. Hiru bider bi, sei isa, isa bider bat, isa. Horren bai, zazpi ematen dugu. Horra jarriko duke erontara. Isa gehi bi, bider, hiru isa gehi bat. Horra, bi aukera daude. Edo isa gehi bi da 0, horrek esan edu, kentzen badut bi hemen ere bai, izan zateke isa berri minus bi, hori da leheneko soluzioa. Eta bigarren da izan batzateke. Hiru isa gehi bat da 0. Kentzen badut bat, eta hemen ere bat, izan batzateke hiru isa berdin minus bat, eta zati hiru, hemen ere zati hiru. Izan batzateke minus bat ere. Pena da prozedura hau batzutan bakarrik erabil ahal izatea. Baina aldugunean erabili beharko genuke asko zerrexagoa delako. Interesgarria izan zaizulakoen bideo hau beste bat arte. Agur!